Bizita gidatua prestatu ditugu, gaztei, Zoraluzeko gaztei erakusteko hemen egiten ari garen lana, bai? Adibidez hemen Gizagurbagan egiten ari garen indusketa arkeologikoa ikusteko, bai? Tumulua da, sepultura bat estaltzen duen lur harripila, bale? Ordu morean denenek ikusi zuen tumulua zala, harri multzo hau naturala zala, ez dela azala bendu bat edo basaltuen azalea atatzeko modu naturala, baizik eta izakiak egin da. Olako sepulturatan egiten da harrizko kaja bat, hilakuak gordeko dituna, eta gero hilobi guztia tapatu egiten da lur eta harriakin. Normalian ganbara tumularen erdian egoten da. But maybe we can change, we sure can't stay the same, cause life's a foolish, foolish game. Eta beste alde batetik, hemengo trikuharriak ezagutzeko, trikuharriak eta monumento megalitiko desberdinak ikusteko, ez? Megalito desberdinak daude, bai? Batzuk dira trikuharriak, beste batzuk tumuloak bakarrik, beste batzuk zutarriak, arribiretan dagoen bezalakoak. Azten geha, karakaten, bai, eta juten geha, pizkanaka, megalito desberdinak ikusten, eta iristen geha Atxolineraino, bai, eta han bertan Atxolinen ikusten dugu pasaden urtean induztu genuen zista bat. Bizita gidatu hauetan, ezagutzen ditugu hemengo trikuharriak, tumuloak eta zista. Hey, life's a foolish, foolish game. Life's a foolish game. Do you ever feel the same? Well, maybe we could change and turn the ship another way. Take less than we've been given if we move in that direction. Egingo ditugu tailerrak, bai, beraiek ezagutzeko garaiko bizimoduak, bai, adibidez horrelako egitura megalitikoak historiarrekoak dira, bai, ikasleek ezagutuko dute garaiko bizimoduak, bai, garaiko jendea nekazariak eta abeltzainak zian, bai, eta normalean indusketetan azaltzen dien materialak ezagutuko ditugu. Harri hauek sortu ziren duela 150.000 urte. Harri mota hau, harri bihurtu, mineral batzuk gogortuta, mineralizatuta, harri bihurtu ziren duela 150.000 urte. Mundua, gu baina gure bizi iraupena baina askoz ez zaharragoa da. Eta gauzak aldatzen dira beste erritmo lasaiagoa